Arratsaldeon guztioi. Posten gara zuekin egoteagatik, hemen Donostian. Klima aldaketa eta biodibertsitateari buruz hitz egiteko. Lehenago eskertzen diegu bai Donostiako udalari, bai Kristina Neari eta bai San Telmo museoari gonbidapenagatik. Batez ere Donostia hainbat lan garatzen ari delako justo arlo honetan eta bere klima estrategia zehazteko. Eta gainera, demonstrazio proiektu batzuk burutzen ari delako, hain zuzen ere, bai, klima aldaketaren inguruan. Marian naiz, Ainize da, eta gure bi arloetako kideek, elkarrekin lan egiten dute, bi gaien arteko interrelazioak zehazteko. Osea, saiatuko gara, ideia batzuk hor zabaltzeak. Gaurko gaia 10 galderen bidez jorratuko dugu. Eta bitartean, zalantzarik baldin baduzue eskuak altxatu eta galdetu. Sekretutxo bat esango dizuet hasteko. Hau da nire lehen hitzaldia euskeraz. Orduan asko prestatu dut eta irakurriko dut ia guztia, baina hala ere, nire erronka zen gaurkorako eta ahalik eta hoben saiatuko naiz egiten. Eta orduan nire lehen galdera Ainizerentzat. Biodibertsitatea eta natura ondareari buruz hitz egiten dugunean, zein da gure erronka finkatzen dituen esparrua? Zein da gure esparrua, gobernuko esparrua? Eskerrik asko, arratsaldeon guztiei. Orduan, Marian, hasiko naz lan esparrua saltzen. Ez dakit ezagutzen duzuen, baina Eusko Jaurlaritzak badauka biodibertsitate arloan lanetik egiteko azken urte honetan aprobatu egin duen biodibertsitate estrategia barruan bere xede eta ildoak definituak. Orduan, gure lan esparrua horren barruan mugatuko dugu. Hurrengo 15 urtetarako helburuak eta lehentasuneko ekintzak definituak baitaude. Orduan, ez dakit ezagutzen duzuen estrategia, ze duela gitxi aurkeztu genuen, aprobatu egin zen irailean, aurkezpen ofizialak egin ziren urrian, pasaden urtean, duela hilabete gitxi batzuk, baina, oraindik ez denez igual oso ezaguna, ekarri dizuet, ulertzeko zenolako erronkak aurre egin behar ditugun etorkizunean, eta orintxe bertan, orainaldian, eta ulertzeko hobeto gero landuko dugun kontekstua klima aldaketari begira. Ze biodibertsitatek ez ditu bakarrik landuko, edo biodibertsitate estrategia honetan ez ditugu bakarrik lantzen klima aldaketako gauzak, hori izango da horren barruan parte bat, baina nik uste oso interesgarri izan daitekela zuentzat ezagutzea bere ze beste erronka dauden hortik kanpo, hau da klima aldaketatik kanpo. Orduan, jarriko dizuet bideoa. Euskadiko biodibertsitate estrategia. Gure planetan biziten guztia hartzen du biodibertsitateak. Milioika urtetako evoluzioan, berez jasotako prozeduren ondorioz, eta gizakiaren gero eta eragin handiagoaren ondorioz, gertatutako espezieen eta inguruneen aniztasuna da. Azken urteetan baina, murriztua eta kaltetua geratu da biodibertsitatea mundu osoko ekosistemetan, giza jardueraren ondorioz, eta munduko populazioaren hazkunde azkarraren ondorioz, baita giza jarduerak eragindako klima aldaketaren ondorioz ere. Kalkuluen arabera, berezko iraungitzearen erritmoa baino askoz ere azkarrago iraungitzen dira gaur egun espeziak, 100-tik 1000 aldiz azkarrago hain zuzen. 1900 urteaz geroztik, ezeguneen 2 eren galdu ditu Europak, eta dunen 3 laurden. Babestuta dauden espezie, habitat eta ekosistema gutxi batzuek baizik ez dute garapen egokia bizi izan. Biodibertsitatearen eta gizakiok hartatik lortzen ditugun onuren galerak, ekosistema zerbitzuak hain zuzen ere, zuzeneko eragina du ingurumenean, ekonomian eta gizartean oro bat. Horren bestez, biodibertsitatearen kontserbazioa da, klima aldaketarekin batera,
gure planetak aurre egin beharreko funtsezko erronketako bat. Nazioarteko esparruan, Nazio Batuen dibertsitate biologikoari buruzko hitzarmena da oinarrizko erreferentzia dokumentua biodibertsitatea sustatzeko eta babesteko, bizitzarako funtsezko ondasun eta zerbitzu iturri baita. Gainera, era berean, mugarri eta konpromiso sorta bat zehaztu dute nazioarteko hainbat erakundek biodibertsitatea kontserbatzeko. Nazioarteko planteamendu horiekin bat eginik, badira 20 urte baino gehiago, Euskadik habitat eta espezie jakin batzuk babesten dituela. Horri esker, aurrerapauso garrantzitsuak egin dira ingurune naturala babesteko politiken alorrean. Euskadi, aberatsa da biodibertsitatearen alorrean. Hala eta guztiz ere, 56 espezie ornodunak eta flora baskularreko 125 espezie mehatxatuta daude, eta intereseko habitaten 75% kontserbazio egoera ezegokian dago. Horiek guztiak babesteko, Natura 2000 sarea osatzen duten 55 gune babestuak daude Euskadin, eta horiek lurraldearen azaleraren 23% hartzen dute. Euskal gizartea konprometituta dago ingurumenarekin, bere egin du ingurune naturala kontserbatzeko eta leheneratzeko erronka. Iritsi da ingurumenaren aurreko jardunbide egokien bidez, ekosistemak, habitatak eta espeziak lehenesteko unea, garapen sozioekonomiko iraunkorrean aurrera egin ahal izateko. Biodibertsitatea babesteko erronkari aurre egin ahal izateko, Eusko Jaurlaritzak, gainerako administrazio publikoen eta esku hartzen duten eragileen laguntzarekin, 2030erako Euskadiko biodibertsitate estrategia dokumentua idatzi du. Dokumentu horretan zehazten dira, hemendik 2030 urtera arteko epean, ondare naturalen alorrean finkatutako lehentasunak eta konpromisoak. Estrategiak 4 xede eta 10 jarduketa lerro ditu, eta 40 ekintza zehatzi esker, agerian geratzen da Euskadik 2030 urtean biodibertsitatearen alorrean ze leku hartu nahi duen. Bueno, bideo jarratzen du, aurkitu dezakezue YouTubeen ingurumena kanalean, eta gelditu dut hemen, ze uste dut nahiko informazioa eman dizuegula biodibertsitatearen inguruan. Hemetik aurrera agertzen den informazioa da azaltzen diguna ze gai jorratzen dituen biodibertsitate estrategiaren zede horien bakoitzaren barruan. Orduan, ez naz sartuko horrekin eta jarraituko dugu aurrera eginez. Orduan, ez dakit honekin, Marian, erantzun dudan zure lehenengo galderari. Bueno, nik uste dut baietz, baina beste hori galdetuko diegu. Orduan, esan dizuede Txemak formatu berria egin nahi dugula. Orduan, ideia da, olako solasaldi bat egitea, ez bakarrik Marian eta bion artean, baizik eta zuekin. Orduan, ez dakit, honen inguruan, olako erreflexiorik, galderarik, komentariorik duzuen, eta orduan, badakit oraindik hasi berria garela hitzaldiarekin, edo, ekitaldi honekin, igual oraindik apur bat lotxatuta zaudetela edo, baina ideia da, nahi izatekotan, honen inguruan zerbait komentatzea, ongi etorri izan daitekela, edo galderarik nahi duzue, zenbait gaien inguruan sakontzeko. Bestela, jarrituko genuke bigarren galderarekin. Hor galdera badago, ez dakite, bai. Bai. Itxero momentu bat, mikro baten bila jango dira? Bai, kaixo. Bai, txuten da, bai. Bai, plan horren barnean, listor beltzaren inguruan zeo zer erabaki da, edo erlearen egoera Euskal Herrian, benetan, Euskal Herrian da Kantauri Isurialdean benetan larria dela. Orduan, ez dakit, horren inguruan... Bale, listor, itxeron, apuntatuko listor beltzarena, hemen beste galdera badago, 3. filan. Listor beltzanen inguruan, zehatz-mehatz ez dugu inolako gauzarik gehitu hemen. Pentsatu behar dugu estrategia batek definitzen duela jarduera hildo bat 15 urtetarako. Orduan, biodibertsitateen gai asko daude, eta listor beltzaren gaia jorratzen dugu, baina maila orokorrago batean, hau da. Espezien baditzailean inguruan, hainbat ekintza ditugu, ez badut txarto goratzen 3 palau,
jardunketa ekintza lerro bat inbaditzen inguruan da, eta planteatzen duguna da, erkidego mailan Euskadin planteatu behar dugula espezie inbaditzaileen inguruko lehenengo eta behin lehentasun zerrenda bat sartzeko zeintzuk diren espezian, hoien artean ziurrenik agertuko dela listor beltzarena, eragiten dituen arazoengatik, baina beste hainbat espezie agertu daitezke hor. Eta ez hori bakarrik ointxe behartan ditugunak, baizik eta etorkizunera begira etorri daitezkenak. Ikusi duzuen bezala, biodibertsitatearen estrategiaren izenburuan jartzen du 2030. Horregatik, 2030 urtean berrikusiko dugulako erronka hau eta saiatu behar gara berriro definitzen lehenengo eta behin ikusten ze garatu egin dugun, ze hobetu dezakegun eta zeintzu erronka berri datozen, ez? Inbaditzaileen inguruan landu dugu eragileekin, biodibertsitatearen foro soziala eginda dago, gauza pila ditugu hemen barruan, ez dago astiri guztia bideo batean azaltzeko, horregatik galderen kontua garrantzitsua zen, zuek bere jakiteko. Orduan, inbaditzaileen inguruan planteatuta dago ekintzale zehatzen bat identifikatzeko zenolako ekintza plan zehatza ezarri behar den espezia bakoitzerekiko. Ziurrenik, eragileen artean, erabakiko dela bere listor beltzari aurre egitea. Hainbat lekutan udalek eta foru aldundiek lan egiten dute. Estrategia horiek normalean foru aldundiek koordinatzen dute, bai Bizkaian eta bai Gipuzkoan, Arabaldean oraindik ez da iritsi. Eta orduan udalekin bai lan egiten dutela horri aurre egiteko. Hobetu daitezkela protokoloak eta koordinazio bideak hori esaten dute, eta egia da, posible izan daiteke, eta saiatu gara estrategian erronka hori hartzen, eta hor barneratzen. Momentuz, izen abizenekin, espezien izenak ez ditugu definitu, ze estrategiak gauza orokorrak egiten ditu. Horren azpian gero lan egin behar dugu aurre egiteko. Ez dakit horrekin erantzun dudan zure galderari, baina momentuz ez dago identifikatuta. Ez inbaditzaileekin, ez da beste espezieekin, ez pentsa hemen ez ditugu espezien izenak, habitaten izenak aipatu estrategian. Estrategiak direlako. Oso orokorrak diren gauza, baina hemen bai ematen diguna, ideia bat zenolako biodibertsitatean nahi dugun erkidegoan Euskadin. Beste galdera bil listor beltzaren inguruan? Bai. Itxero momentu bat mikroa hurbilduko dizutela, entzuteko beto. Ez, bakarrik komentatzea, listor beltzak erle poblazioari urte gutxitan, oso gutxitan egin duen sarraskia ikaragarria dela, eta kontutan izan, erlea azkenean polinizazioaren erena berak egiten duela lana, ez? Eta, ni behintzat, nik erle guztiak neuzkanak zonaldean, hegoaldera eraman behar izan ditut. Erlezainak, hemen dauden erlezainak momentu honetan ONG bat dira. Ez, benetan zaila izaten. Ez, eta gehien bat, ni askotan begiratzen dut, eta Donostin adibidez, ia ez dago erlerik. Orduan, nik uste, nahiko larria dela, emergentzia bat dela. Bai, bada, eta... Epe motzerako hainbat neurri hartu beharko liratekela nire ustez. Nik apuntatuko dut, jakina gainago, azkenean joben lan egiten dugu, gobernuko ingurumen jarduketarako enpresa publikoan, orduan parte hartzen dugu estrategia bitan, bai klima aldateketakoan eta biodibertsitate estrategian, orduan eragilek luzatzen dizkiguten oharrak batuko ditugu eta komentatuko ditugu. Ideia hor dago eta jendea dabil horrekin, nekazaritza zaila eta ingurumen zaila, ze hau erlen kontua azkenean albetxantzako kontu bat izan daiteke, gutxi gora bera, kudeaketa aldetik, gobernuaren aldetik, baina biodibertsitatean bere garrantzia doka zerbitzuko sistemin inguruan. Hori apur bat geroago landuko dugun kontzeptu bat da, baina esaten duzu bezala oso regulazio zerbitzu garrantzitsua egiten dute erleek. Eta, kontutan hartu beharko dugu, erronka horretan, aberse paper gura dugun hartzea, baina kontutan hartzen dugu hori, badakigu oso garrantzitsua delako. Orduan, beste galdera bat zegoen hemen, hirugarren hilada. Kaixo, txaldeon.
Oso idea hona iruditzen zait, gaiago oso garrantzizko da, baina nik ez du deskontzen honekin, por ejemplo, hain Gipuzkoako diputazioa dago intzinedora itxeko asmoa, beharrik ez da honen, ondo rezikluta asko zen merkeo gatatzen da, gozoi dara egitea, batet dioi. Eta bestetik energia alternatibak Euskadiko gobernuk eguneko zazpin dabilela usten, dabilela. Eta baina hogeien emarruko egertu, zetik hogeiako kompromiso Europa gartu dago, hogeia jotzea. Orduan, proiektu handi dauzkaz, hemen saldu ikera garriken dugu, baina realidaden zenbait hemen enfrentatzen gara, realidadeta. Eta zuk esan duzu erletaz. Erleta oso sakona da, polinizazioa erabat eroiko da horrekin, da horrek Jesu Kristo ondorena da gaizki, orduan ez dakit. Hor gauza serio, oso serio hartu borde. Eta nik daukat iritzi, pixka bat, bastante katxonden hartzote dira. Beste asko bezala, asko saldu bai, baina gero realitateen, eta tari dirukatio zikoz egin. Eta ez, gaina diru publikoak ezi erratzea doi, gastatzea erratzea doni. Bueno, emisioaren arloan gero agertuko dira zifra batzuk eta hori ikusiko duzue, zeintzuk dira gobernuaren helburuak. Inzinadoraren aldetik, gaurko gaia ez denez eta ez dagoenez hain beste lotuta gai honekin, igual beste batean sakonki egin dezakegu horretaz. Nik pentsatzen dut, jarraitzeko momentua dela, eta bigarren galdera izango da Ainizerentzat. Eta, dira, bideoan ekosistemen zerbitzuak agertu dira, eta, nire galdera da, ze dira ekosistemen zerbitzuak? Zeintzuk dira zerbitzu horiek? Lehen bere atera da galderan polinizazioaren zerbitzu hori. Orduan, zer dira ekosistemen zerbitzuak edo zerbitzu ekosistemikoak askotan entzun diren kontzeptua dira, azken urtetan modan jarri den kontzeptu bat, batzutan modak dira, baina bestetan erabilgarriak diren gauzak eskintzen dizkigute eta tresnak. Eta biodibertsitatea kudeatzen dugunon, edo biodibertsitatean lan aritzen garen pertsonok, erabili izan dugu hitza hau edo termino hau, igual urrunago dauden arloei hurbiltzeko. Hau da, biodibertsitate hurbiltzeko. Oso zaila da ekonomista batentzat hitz egitea biodibertsitatearen inguruan, ez? Landareak, txoriak, horrek ze balio doka, ez? Batzutan hori. Ez dakate baliorik, ez? Baina zerbitzu ekosistemikoen kontzeptu adibidez abstraktua izan arren ulergarriagoa da zenbait eragilentzat. Ekonomikoak, politikoak, baina bere biztanlegoa. Eta biztanleriak asko hobeto ulertzen ditu ekosistemen zerbitzuen kontzeptuak, ez dakiz espezie edo listorbeltza edo bertoko espezie baten gauzak baino. Orduan, azken urtetan entzun duzuen terminoa ziur dela, ez baduzue entzun adigon, ze medioetan agertzen da pila bat, agertzen da maila teknikoko hitzaldietan bere, eta orduan, ziurrenik ezagutuko duzuela etorkizunera begira. Definituko dizuet, ulertzeko ze gure hitzaldia edo solasaldia honen gainean oinarrituko da, eta erreza da bestela galtzea. Orduan, pentsatu dugu oso interesgarri izango dela zuentzat ezagutzea zer dena, ez baduzu ezagutzen, eta jarraitzea horrekin. Orduan, ekosistemikoak, ekosistemen zerbitzuak zer dira, gizarteak ekosistemetatik eskuratu dituen edo eskuratzen dituen onurak. Printzipioz, antropozentrikoa den termino bat da, eta kontzeptu bat da. Ez du zerikusirik biodibertsitatearen kontserbazioarekin aurretik landutako kontzeptuekin. Baina oso tresna erabilgarria da guretzat beste batzuen gana hurbiltzeko. Horregatik, azken urtetan asko eta asko erabili izan da ikerlari, teknikari, gobernu, erakunde internazionalen eskutik. Eta gero eta indar gehiago hartuko du etorkizunean. Orduan, 3 taldetan sailkatzen dira zerbitzu ekosistemiko hauek. Hornidura zerbitzuak, erregulazio zerbitzuak eta zerbitzu kulturalak. Orduan, hemen, definituko dizueta, ez naz etorrena klase bat ematera, baina egitzinez minimo batzuk azaldu nahi dizkizuegu, ez galtzeko solasaldi honetan, eta guztie ulertzeko zeri buruz itzengo dugun gero. Orduan, hornidura zerbitzuek, barneratzen dituzte ekosistemek ekoiztutako produktu guztiak.
Erregulazio zerbitzuek aldiz, eta hor polinizazioa agertu zaigu lehengo alderan, listorraren galderaren barruan, barneratzen dira ekosistemetan ematen diren prozesuak. Eta bestetik geratzen da beste parte bat inmateriala dena, eta horretan barneratzen dira ekosistemetetik lortutako onura inmaterialak. Orduan, hau da orokorrean zerbitzu ekosistemikoen kontzeptua. Zer den? Eta zein den sailkapena. Sailkapen internazional desberdinak daude, nik hartu dut orokorrena, ulertzeko gure solasaldia, eta orain, solaz bazaizu, Maria, egingo dugu gauza desberdin bat, eskatu ziguten igual zerbait desberdina, formatu desberdina talakoak, eta orduan, zuekin, ariketa praktiko bat egiteko ideiarekin etorri gara gaur. Orduan, zer da egingo duguna ariketa praktiko honetan? Lehengo eta behin mikro aldatuko du, zeia altzatuko naz. Bai? Entzuten da? Bai, ez? Bale, entzuten da. Bueno, aldatuko dut. Hola, netzare gauza bada eguraldia kontraprogramatzea gure itzale eta beste bat, guk ez eskaintzea zerbait erakargarria, beste galdu egin dute. Bueno, hemen jarri dizkizuegu, irudi batzuk, dira marrazki batzuk, eta Marian ointxe bertan, eta Manu ari dira alde batetik posit batzuk banatzen, eta gero, banatuko digute, Marian, karpetan non dago? Horri alde bat. Ze, igual hemen ez duzue oso ondo ikusten, eta, ekarri dugu bere horri alde bat, eta poltsa barruan dago, ez da, Marian? Banatu. Horri alde honetan, azaltzen dizuen bien bitartean, eta gero, ingo dugu zuekin ariketa bat. Hau ez da, azterketa bat, da beste barik ulertzeko kontzeptu. Gustatzen zaigu hori parteatze prozesuetan lan egiten dugunez bere, aktiboak izan daitezken gauzak egitea. Beste barik da ariketa bat, ondo pasatzeko momentu bat, eskertzen dizuegu hona etortzea denbora librean, arratsalde batean, eguraldi honekin, orduan, zerbait berri eskaini nahi dizuegu, ez? Orduan, hemen, bi ekosistema desberdin jarri dizkizuegu. Alde batetik, naturala, edo seminaturala izan daiteken ekosistema bat, seminaturala, hemen, landaketa batzu daudelako, eta hemen beste zerbait naturalagoa izan zitekena, eta gero beste hiri bat, ez? Eredu tipikoak izan daitezkenak hemen aurkitu alditugun hiri edo herrietakoak. Orduan, askotan, zerbitzu ekosistemikoak, eta hori da, zerbitzu ekosistemikoen kontzeptua, guk ezagutzen dugu, edo ulertu dezakegu, ez? Baina askotan ez gara kapazak identifikatzen gure eguneroko kontuetan eta gauzetan ekosistemek duten efektua, eragina eta presentzia. Askotan, eta biodibertsitate estrategia egiterako orduan, gertatu zaigu, ikusi dugula nola biztalegoak, erkidegoak, eta orokorrean mundu mailan biodibertsitatetik urrundu egin gara. Geizteko gehiago? Hola, hobeto? Itxoren hor dago teknikoa esaten, azkena mikro hauekin. Orduan, urrundu gara biodibertsitatetik, eta askotan hemen ditugu nointxe bertan krisiak, klima aldaketako krisiak, eta biodibertsitate krisiak dira urrundu ditugulako gure jardunketa, gure bizimodua naturatik. Hori ez da, kobazueleta bultatu behar garela, baina bizi garela oso urrun, eta horrek ekartzen ditu osasunean, eta hainbat arlotan, arazoak, ez? Orduan, ariketa honekin gura duana da zuekin lantzea, eta zuek bere hausnarketa hau egitea, zuen eguneroko kontuetan, zuen herrietan, ez dakit Donostikoak zareten guztiak ala ez, edo berdin zait non pentsatu bi ekosistemetan, orduan batzuk igual, hurbilago sentitzen zarete, naturalagoak izan daitezken ekosistemetatik, bizi zaretelako hor, edo herria duzuelako hor, berdin zait, edo hiri barruan, ez? Azkenean, denetari dagoen, ez? Hemen eta erkidegoan, aberastasun hori dugu bere, herri barruan edo hirietan bizi garenok, bere biodibertsitatea eta ekosistemak ditugu, ez? Orduan, eskatzen dizueguna da, edo dizuedana da, ekosistemetan oinarritutako zerbitzuak identifikatzea. Zeintzuk zerbitzu uste duzue jasotzen dituzuela, zuen herrietan, zuen etxeetan, hirian, edo ekosistema orokor batean berdin zait, eredu hau da, zerbait jartzearren, ez? Zeintzuk zerbitzu jasotzen dituzu. Utzi dizuet bere dinamikan,
zerbitzuko sistemikoen definizioa da gizakio jasotzen dugun onura, eta 3 zerbitzuen izenak. Adibide bat jarri dugu, jarri dute lehen, hornidura zerbitzu bat dugu landan, adibidez landako ekosisteman, polinizazioaren bitartez. Erleek polinizazioa egiten dute, eta hori da erregulazio zerbitzua. Zergatik, usten, ernalketa bermatzen dutelako, eta horregatik, landareak hazten dira. Ez bakarrik produkzioa, edo lehen sektorearekin lotuta daudenak, baizik eta landare naturalak, zuhaitzak, erleak behar ditugu polinizatzeko. Hori da zerbitzu bat. Baina hemen, irudietan badituzue batzuk, ereduak ez badituzue aurkitzen, bat dago ja identifikatuta hornidura zerbitzu, erregulazio zerbitzu bat polinizazioa da, baina gustatuko litzaidake zuek pentsatzea edo esatea niri, eta guztian artean elkarbanatzea, zeintzuk zerbitzuk jasotzen dituzue ekosistemetatik. Orduan, pentsatu utziko ditugu, zer du da, terdiak, 10 minutu edo, orduan ideia da, 5-10 minutu gutxo gara pentsatzeko, begiratzeko nahi baduzue marrazkitzuetan, hemen bere marrazki bera dago jarrita, segun bizta zelan duzuen hauetu ikusteko, koloretan. Orduan, ideia da zuek 5 minututan pentsatzea zerbitzuko sistemikoen inguruan, esatea, ni jasotzen dut nire herrian edo nire eguneko zean, hau ekosistemetatik. Ekosistema naturalak, ikusten dituzu hemen ereduak. Orduan, pentsatu zerbaitetan. Hemen 3 daude, gogoratu, hornidura, erregulazio eta kulturalak. Orduan, 5 minutuak azten dira orain, eta idatzi zuen ideia gero batuko ditugu, eta aman komunean jarriko ditugu jarraitzeko. Galdera duzue? Edozein ekosistemetan, berdiz dait, 2 jarri dituz, igual batzuk hurbilago daude, hirietako bere eguneroko bizitza, hirietan egiten denez, kitzeko eredu hori, eta bestean, berdin zait, teorikoa, zuen herrian, inventatuta, berdin zait. Ez. Hori da, orduan posit bakoitzean, papertxo bakoitzean, ideia bat jarri. Gero ideia batuko ditugulako eta multxotan batuko ditugulako, bale? Bazten gara.
Hori da, amaitu baduzue, amaitutakoekin, Marian hasiko da jabatzen eta hasiko gara bere hoiek taldekatzen. Vale, hau jarriko dut hemen. Vale. Bai, bestela, itxeno jarriko dugu hemen. Bueno, vale. Hornidura. Ezakit bateren bat falta den, ja? Ekin, ja, bueno, pila bat eta dituzue. Vale. Gero, elikadura, ura, haizea, eitxeran, hemen, eitxo bertan, gero jarriko ditu. Vale, hemen. Oin irakurriko ditut. Bueno, amaituko dut hauek ordenatzen eta ja jarriko dugu todo forma parte de un sistema completo de complejidad por encima de resiliencia. Bueno. Bueno, ja guztiak jarriko ditugu eta ja hasiko gara. Falta da, Marian, hor falta da, hirugarren iparkatu. Eskerrik asko, a ber. Bueno, bai, ointxe bertan, hori da, hemen jarriko ditut hauek, eta listo, ez da? Ai, barkatu, listo. Bale, ointxe bertan, bai, bueno. Bueno, eskerrik asko. Ideia pila atera dira 5 minututan, eskerra 5 minutu jarritu gola eta 15 edo gehi. Orduan, bueno, hasiko naiz zuek betetako gauzak komentatzen, eta gero ja horrekin ja amaitzeko, esango dizuet gutxiko bera ze esaten duten adituek edo ze esaten da beste lekutan edo teorikoek honen inguruan, ez? Ikusten duzue emetik? Hitz egiten badut, ala igual mugitu dezaketa apur bat, itxenon, mugituko da apur bat gehiago, jendea joan denez. Bueno, hemen. Orduan, lehengo eta behin hasiko gara, beti azten garelako, edo gustatzen zait aztea hornidura zerbitzuan gatik. Hornidura zerbitzuak, azkenean lehen esan dizuen bezala, dira, ekoizten diren gauzak. Ekosistemek ekoizten dituzten gauzak. Eta zer ekoizten dira normalen ekosistemetan? Adibidez, edateko ura. Ura edaten dugu ekosistemetatik, eta ur garbia ekoizten den zerbait da, eta guk erabiltzen dugun produktu. Ezin gara bizu ur barik, eta hemen ikusten dugu, hemen gadu ura edaten. Ura aipatu duzue batzuek, beste gautza batzuen artean, ez? Gero bere, ze dakagu, edo ze dakate ekosistema, zer ematen digut ekosistemek, normalean? Elikadurak, elikagaiak.
Solotik edo nondik, Ortuetatik eratorritako hainbat elikagai. Baina ez bakarrik Solotik, hemen abaritzen da kostako udalerri batean gaudela, zemen pertsona batek aipatzen du, adibidez, gelidun alga gorria, errantzalek erabiltzen dutelako. Eta orduan, kuriosa da, segun non egiten dugun dinamika hau, ez da lehenengo eguna egiten dugula dinamika hau, gauza desberdinak ateratzen dira. Eta bat da, adibidez hau, oso berezia den ekosistema batean, kostaldeko ekosistema batek ematen digun hornidura zerbitzu batetik eratortzen den produktua. Gere bede daukagu hemen, hainbat gauza orokorra aipatzen diren posit sorta batzutan, adibidez ura, elikagaiak eta aire garbia. Hori da beste bat, airea. Airea bere regulazioen kontuan bere atera daiteke, baina aire garbia jaso aldugu ekosistemetatik. Eta gero beste zerbait, desberdin eta berria dena, dira botikak. Hau da, landareek bere kimikoak dituzte eta kimikoietatik eratortzen dira hainbat botika gure osasunerako onuragarriak direna. Eta hori bere ekosistemetatik jasotzen dugu. Gero hemen beste jatekoak, eta besteak gutxi gora bere ereketzen dira. Orduan, hiru zerbitzu atera ditugu. Gero hemen, hornidura zerbitzutara pasatzen bagara, identifikatu duzue airearen kalitatea, eta oso garrantzitsua den zerbitzua dugu. Hemen erkidegoan, paretu dugu urtetan zehar, industrializazioak ekarri digun airearen kutsadura, poluzio hori. Eta zelan baloratzen dugun aire kalitate edo aire honeko hiri eta herriak. Orduan, hemen ditugu bere airea, momentu batean, zebesteren bat, Orduan, gero, hemen tarteko zerbait dago dela airearen depurazioa eta uraren depurazioa. Ekosistemek ura bere garbitzen digute, eta guk depuradora jartzen ditugu, askotan, eta ekosistemek gauza bera egiten dute. Hainbat arlo, eta gero ikusiko dugu adibide bat, ekosistemak erabiltzen ari gara berriro, uraren depurazioa egiteko merkeago ateratzen zaigulako ekosistema osasuntsuak eukitzea, depuradoran mantenimendu kosteak ordaintzea baino. Orduan, hori bere identifikatu duzue. Gero hemen uholden kontrola, hori da beste regulazio zerbitzu bat, ez lasai. Beste regulazio zerbitzua da uren uholden kontrola. Uraren zikloak garrantzitsua da, eta guk gero ikusiko dugu aldaketa klimatikoko alderdian, baina oso garrantzitsua da jasoko dugun inpaktua, eta hemen batez ere alderdi atlantiarrean uholden aldetik paretzen ditugu, maizak gertatzen, eta teorikoki maizago gertatuko diren uholdeekin, eta ekosistemek laguntzen digute, ekosistema osasuntsuek laguntzen digute uholden efektua ez izatea hain negatiboa. Gero bere atera da polinizazioa, lehen aipatu dugu, orduan batzuek aipatu duzue bere polinizazioa. Orduan, gero bere deigarria iruditu zait, positiboki, hemen ez gaude klasea ematen, baina oso deigarria iruditu zait, aipatu duzuela hemen batean, lurra, horbelak, lurra aberazten duela, eta hori da beste regulazio zerbitzua, lurtzoruaren eraketa, lurtzoruak ematen dizkigulako hornidura zerbitzuko gauzak, bermatzen duelako landareak bizitzea eta animalien habitata egitea, ez? Eta hori normalen ez zaigu agertzen dinamiketa, baina, kuriosoa da hemen, agertu izatea, eta zuek identifikatzea hori. Gero hemen errepikatzen dira gauza batzuk orokorrak direnak, ez ditu dela aipatuko. Orduan, hemen pertsona batzuk identifikatu dituzte gainera euren azalpenetan, ibaietatik lortu aldugula ura, zuaitzetatik aire garbiagoa, txorietatik polinizazioa, edo lurretatik janaria, ez? Hau da, dinamika honen bitartez askotan egin nahi duguna, hurbiltzea zuen hausnarketa ekosistemetara, eta benetan ikustaraztea ekosistemek pentsatzen duguna, baina askoz gehiago ematen digutela. Hemen... hemen utziko ditut batzuk, eredua zehatza direna, baina gutxi gora errepikatzen dira. Hemen berdegunek esaten digute bere kutsadora murrizten dutela, zeobia murrizten, orduan aldaketa klimatikoa kontutan hartzen badugu garrantzitsua da, eta horretan datza gure hitzaldia, horregatik dinamika hau, eta ez beste zerbait. Eta gero bere, pasatuko gara ja
Bueno, gero beste gauza bat, hausnarketa luzeagoa dena, baina esaten da, printzipioz ekosistema barik, azkenean, erresilientzia edo ekosistema daukaten kapazitatea, etortzen diren aldaketo, presioei aurre egiteko, laguntzen dutela ekosistemak osasuntsuak baldin badaude. Ez baldin baditugu ondo, erresilientzia hori ez da inona, eta berez, ez daukagu moldatzeko edo efektu hori nolabait pairatzeko ahalmenik. Gero, kulturalak diren zerbitzuetan, eta jamaituko dut, hemen dugu paisaia. Adibidez, oso garrantzitsua, kulturalki oso lotuta gaude hemen Euskadin horretara. Hemen berriro, nire herria, egia da, identitate kulturala, ekosistemak ematen diguten beste zerbitzu bat da, oso garrantzitsu bat askotan ez duguna identifikatzen. Bere dakagu hemen lasaitasuna. Hori bere zerbitzu kultural bezala hartzen da. Edo kirola egiteko ahalmena ekosistema naturaletan adibidez, hori ekosistemaen zerbitzuen barruan kuantifikatu ziteken. Zenbat pertsona joten dira kirola egitera eta zenbat diru gastatu dezakete pertsona batzuk edozein parke natural edo babesgune batera joteko, kirola korrika egiteko edo paseo bat emateko, asko eta asko. Hori da zerbitzu ekosistemiko baten balorazio, eta hori da ekonomistek edo politikariek edo hainbat eragilek baloratzen duten zerbitzua edo zerbitzuetatik baloratzen dutena. Aisialdea. Bizi kalitatea hobetzea, ingurua disfrutatzea, eta batez ere, emozionalak eta osasun mentalarekiko oso garrantzitsua da, eta ikusi dugu, eta ikerketako lan esaten dute, ekosistemek ematen duten, eskaintzen diguten egonkortasun emozionala, nolabait esan da, oso garrantzitsua dela, eta hainbat ospital, eta hainbat, ikusiko dugu gero bere Donostiako adibidean, baina hainbat lekutan, egunetan, berdegunen sustatzea, urrengo urtetan, honetan datza, ez? Ikusi delako, ez bakarrik sozialki, edo ekonomikoki, berdeguneak eukitzea auzo batean garrantzitsua dela, baizik eta osasun aldeten jaisten direla estres arazoak, arazo mentalak, umeak hobeto hazten dira, jende nagusia bere hobeto sentitzen da, edo orokorrean pairatzen dituelako gitzia klima aldaketaren efektu negatiboak, orduan oso garrantzitsua den zerbitzua dugu. Gero beste batzu ditugu hemen, denetarik aipatu egin duten, eta jarriko ditut hemen azpian, gutxi gora bera gauza guztiak aipatu egin dituelako. Parkatu, zerbait gehiago, edo, guztiak ez baditut aipatzen, ze bestela luzatu genezake gehiegi dinamika. Ikusi dut hemen mendia, parke lasaitzeko eremua, ibiltzeko eremuak, baina gutxi gora bera errepikatu dituzue orokorrean atera daitezken zerbitzu ekosistemikoak. Baina dinamika, eskerrik asko, dinamika amaitutzat emango dugu, amatuko dut hau. Orduan, pasatuko naz hemetik osoarin, ideia zen zuek ikuste hau, nahiko homogenatatzen zaigu orokorrean, eta jakin bere, eta horiko komentatu genuen Mariaren eta biok hau antolatu genuenean, orokorrean, zerbitzu ekosistemikoen dinamika, egiten dugunean, eragileekin, izan daiteke udal eta tokiko teknikariekin, gobernukoekin, edo, hainbat eragile ezberdinekin lan egiten dugu, askotan ateratzen zaigu, erregulazio zerbitzuak ez direla ezagutzen hainbeste. Zergatik oso abstraktuak direlako, hornidura zerbitzua da, tomate bat edo letxua bat eukitzea, erreza da ikustea, edo ura. Azkenean gauza oso ez dira abstraktuak, azkenean dira fizikoak direlako. Beste kasutan kostatzen da, segun ze forotan zauden, kostatzen da pila bat identifikatzea zerbitzu hauek. Eta orokorrean hemen atera da gitziago zerbitzu kulturalen kontua. Kuriosa da, ze beste batzuetan egin dugunean, zerbitzu kulturalak dira gehiago baloratzen ditugunak. Zergatik normerak, oso erraz identifikatzen duelako, jasotzen duen onura, natur edo babesgune batean egoteagatik, edo naturarekin kontaktuan egoteagatik. Zergatik dira lehen pertsonan egindakoak. Normalean gehien identifikatzen diren zerbitzuak esaten ditugu. Hemen jarri dizkizuet orokorrean daudenak. Atera dira batzuk, baina ez guztiak. Orduan, enaz gehi pasatuko horrekin, baina segutxu gora bere egin dugun dinamikarekin identifikatu ditugu.
Orduan, ez dakit honen inguruan galderari duzuen. Bale, bueno, hemen jarri dizkizu edia, trampa dago, argazkiak moztu ditu, ze argazki hauen azpian, hauek bere interneten aurkitu aldituzue, zerbitzuko sistemikoen ebaluazioa egiten da ari da mundu mailan, Europa mailan, Espainia mailan bere, hauek dira Espainia mailako ebaluaziotik ataratako irudiak, baina hemen gobernuak sustatu egin du erkidegoko Euskadiko ekosistemen ebaluazioa. Eta orduan, ari gara gobernutik hainbat ikerlariekin lantzen zerbitzu ekosistemikoen ebaluazioa. Zergatik balioan jartzeko ekosistemen zerbitzuak ematen diguten balioa edo onura. Hemen pasatuko dago harinago, ze gutxi gora ikusi ditugu. Eta orduan, oin, gaia saldatuta edo, ez badin baduzue galderarik, igual azten gara etzeiten klima aldaketaren inguruan, ez da? Hemen biodibertsitatea, ekosistemen zerbitzuak, eta hemen klima aldaketa momentuz ezer gitzi komentatu dugu. Orduan, Marian, zer esan aldi dazu klima aldaketaren egoeran gerta daitekena biodibertsitateari begira? Bueno, aurrez aurre, erakutsiko dizut irudi hau. NASAko webgunea da. Klima aldaketari buruzko atalaren lehen horria da. Noizbait ikusi baduzue, mezu importanteak agertzen dira. Urtarrilean, mezu hau irakurri nuen. Hemen, joan den, urtarrilean azken, 127 urteetan, 3. urtarrila beroena izan dela. Astelenean berriro sartu nintzen, ikusteko zer zegoen, eta mezu berria hori dio, aurtengo otsaila 2. beroena epe berdinean izan da. Joan den astean, munduko meteorologi erakundeak iragarri zuen joan den urtean, joan den urtean, 16. urtea, historikoa izan dela. Eta zergatik izan da historikoa? Inoiz ez bezalako, mundu gehieneko temperatura lortu delako. Itsasaldeko izotzaren kopurua inoiz baino baxuago izan delako. Eta itsasoaren maila eta temperaturaren maila etengabe igotzen ari delako. Eta, ikusi duzuenez, tendentzia bera erakusten ari da urte hau. Horren ondorioz, zein da gaurko egoera? Aldea batetik, karbono dioxidoari dagokionez, batazbesteko kontzentrazioa atmosferan 405 milioiko parteak inguratzen ditu. Geratu zenbaki honekin, 400 gutxi gora bera. Eta lehen grafikoan ikusi dezakezu, azken 10 urtetako igoera, 300 eta 80 ppm-tatik, hori, 400 ppm-tara izan dela. Eta beheko grafikoan agertzen da CO2 konzentrazioa azken 400.000 urteetan. Oso argi ikusten da, denboraldi desberdinetan gora berak izan direla. Baina azken 50 urteotan igoera guztiz ezoizkoa dela epe luze honetan. Temperatura kasuan, igoera ere larria da. Gaur egungo batazbesteko temperatura atmosferan, gradu bat igo da 1880 urtetik, iraultza industrialetik hain zuzen ere. Dakizuenez, Pariseko akordioan herrialdeek adostu dute CO2 emisioak murriztea, temperatura igoera 2 gradutara mugatzeko asmoz. Eta, oraindik posible baldin bada, gradu bat eta erdi mugatzea. Egia esan, kasu batean erdibidean gaude eta beste kasuan ja erdibidea pasatu dugu. Bale?
Bueno, 2008 urtean, klima aldaketaren nazioarteko adituen taldeak, IPCC deitzen dira ingelesezko siglatan, bere 5. Dokumentua edo informea argitaraztu zuen. Oso informe importantea da, han biltzen delako, dakigun informazio zientifikoa eta datu zientifiko guztiak hor biltzen direlako. Hor 4 agertoki edo eszenario proposatu dituzte. Konzentrazio bide adierazgarriak deitu zieten, edo ingelesezko, erderaz, sendas representativas de concentración. Eszenario hauetan ikusten dugu nola igotzen diren temperaturak, CO2 konzentrazio atmosferan bataz besteko CO2 konzentrazioaren lotuta. Lehen egoera onena da. Eta kasu honetan CO2 atmosferan 421 ppm-tara igoko da. Gogoratu, aipatu dugun zenbakia, 400 ppm-tan gaudela oraintze bertan. Eta 21 ppm-tara igoko dela, eta kasu honetan, bataz besteko temperatura atmosferan, bakarrik grado 1,5 gradu igoko da. Bigarren kasua, Pariseko akordiorena da gutxi gora bera. Eta kasu honetan, CO2 atmosferan 530 ppm-tara igoko da, eta temperaturaren igoera 2 gradu eta 4 gutxi gora bera izango da. Eta laugarrena kasu latzena da. Eta CO2 emisioak ez murriztearena da kasu hau, Eta kasu honetan 5 gradutara helduko gara, eta CO2 konzentrazioan atmosferan 1000 ppm izango dira. Normalean, klima aldaketa ikusten ari garenean eta etorkizuna aztertzen ari garenean, bi eszenario hauek erabiltzen dugu, Pariseko akordiorena eta latzena. Batez ere, konparaketak egiteko eta joerak adierazteko. Baina, importantea da jakitea, zientifikoek 4 eszenario hauek buruan daukatela eta lauekin jolasten ari direla. Beste aldetik, Europako ingurumen agentziak aurten argitaratu du klima aldaketaren inpaktuak eta urrakortasuna Europan. Bertan, informazio ugari aurkituko dugu, baina, dokumentu honetan mapa hau agertzen da. Eta mapa honetan biltzen da, klima eskualde desberdinak eta zer gertatuko den gutxi gora bera eskualde hauetan. Eskualde atlantikoan adibidez, muturreko prezipitazio gertaerak areagotuko dira, kostaldean eta ibaien inguruan uholdeak handituko dira, eta klima arrisku aniskoitzak handituko dira. Mediterranear eskualdean begiratzen badugu, inpaktu gehiago gertatuko dira, kasu gehienetan arriskuak handituz. Muturreko beroa, lehorteak, biodibertsitatearen galera, basosuteak, prezipitazio jaitziera, eta hemen ere klima arrisku aniskoitzak handituko dira. Eskerrik asko, Marian. Orokorrean, ulertzen dugu klima nola aldatzen ari den eta gertokiak nolakoak izan daitezken. Baina bioanistasunaren aldaketak adierazteko baldago adibideen bat edo daturen bat eskaini aldi guzuna? Bai, dokumento beran oso informazio zehatzak agertzen du, baina nik jaso dut bakarrik informazio orokorrena. Eta, hor agertzen da adibidez, ekosistema lehortarrak lurzoruari eta basoei begiratuz, klima aldaketak eragin handia sortuko du ekosistema lehorretan. Nola?
lurzoruaren egoeraren aldaketak egongo dira, fenologi faseen aurrerantzea, animalien eta landaren migrazioak, batez ere iparrerantz eta gorantz, aldaketak espezieen arteko interakzioetan, espezieen desagertzea eremu espezifikoetan, Europan adibidez, habitat ezberdinen ehuneko 14 eta interes bereziku espezien ehuneko 13 presiopean daude klima aldaketa dela eta espero da kopuru hau bikoiztea datorren urteetan. Eta Natura 2000 sarean dauden espezie askok klimara egokitutako nitxo ekologikoak galduko dituzte. Lurzoruaren ezetasuna aurreikusitako aldaketek, batez ere Mediterraneoan jaitsiera garrantzitsuak, eragin handia izango dituzte ekosistema lehortarretan. Basoak eta lotutako zerbitzuak, hor ikusi ditugunak, iparrerantz eta altuera garaienetarantz mugituko dira. Eta beste faktoren artean, zuteek eta intsekto izurriek bultzatuta. Eta, aipatu dugunez ere, klima aldaketak espezie inbaditzaileek sortzen dituzten arazoak areagotuko ditu Europa osoan. Eta, ekosistemak eta lotutako zerbitzuak begiratzen baditugu, klima aldaketa eragin handia dauka ekosistemetan, bai, biodibertsitatean eta zerbitzuak eskaintzeko gaitasunean ere. Klima aldaketa gizakiak sortzen dituen inpaktuen ondorioak areagotzen ari da, batez ere ekosistema naturaletan eta erdi naturaletan. Arlo honetan sortzen dituen efektu zehatzagoak jakiteko, ezagutza gehiago behar dugu. Orduan, investigazio gehiago eta ikasketa gehiago egin behar dira arlo honetan, esaten du informek. Eta, klima aldaketaren garrantzia jakiteko sektoretan eta eremuetan, ikerketa zehatzak egitea ezinbestekoa da. Batez ere, ikusten da, oraintxe bertan, Europako itsasoa eta alpetar ekosistemak sentikorrak izan daitezke klima aldaketaren eraginez. Adibide bat ipiniko dut, hau zehazteko edo informazio gehiago jakiteko, eta adibide hau da, mahastien eta leku babestuen arteko lehia. Adibide moduan, hor ikusten dugu, gorriz, irudian agertzen da nola mugituko den, nondik nora mugituko den mahastiak urrengo 30 urteetan. Ez, ondo dago. Gorrian ikusten dugu galduko diren gaur egungo mahastiak hezitzeko eremua proposenak, urdinan berriak sortuko direnak, eta, lekuz aldatze honekin konturatu dira mahastiaren eta babeserako garrantzia handia dituen eremuen arteko lehia sortuko dela, eta lehia honetan erabakiak hartu beharko dira. Nortzuk hartuko dute? Sektoreak eta gobernuek. Baina, hori adierazgarria da. Hau osotzeko, jakin, ointxe bertan ikusi dugun bezala, igual horreko maparagoaz, ikusi dugun bezala hitz egin dugu Natura 2000-aren inguruan, Natura 2000 da Europa mailan dagoen ointxe bertan babesgune sarerik handiena, zabalena, eratuena, mundu mailan handienetarikoen artean, ez baldin bada handiena da. Orduan, jakin da Europa, nolabait, guztiz artifizializatuta dago, hainbeste hiri eta herri handiekin, industriekin, ointxe bertan lurtzoru libreak non daude? Hau da, ereintzeko lurrak, babesgunetan. Orduan, pentsatu hemen,
Europako erdialdean, Alemaniako hirietan, ikusten baditugu ointxe bertan mapa horiek, ikusten dugu, daudela babesguneak, gune berdeak eta hiriak. Non landatuko ditugu mahatzak, mahaztiak? Ez ditugu mahaztiak landatuko hirien barruan edo parketan, landatuko dugu lurra dagoen, lurtxorua dagoen lekuetan. Eta ointxe bertan Europan, lurtxoru gehiena babestu dezak edo gordetzen duen, lurtxoru gainera osasuntsua gordetzen duen leku bakarra, egon daiteke, edo leku bakarrak egon daitezke babesguneetan. Esan dugu lehen bideoan, erkidegoan, Euskadin, 123 Natura 2000 dela. Erkidegoaren 123. Beste estatuetan antzeko zenbakiak ditugu, gutxi gorabehera, 15, 120, orduan ez dago eraikita, ez dago artifizialitzatuta. Gertatzen da, gure erronka etorkizunean biodibertsitatea eta klima aldaketaren aldetik, adibidez kasu honetan, izango da orekatzea zerbitzu ekosistemikoak hemen hornidura zerbitzu bat ematen diguna elikagaia, kasu honetan ardoa, mahatza, erregulazio kulturalak diren beste zerbitzuekin. Ze balio du gehiago? Babesgune bat eukitzea, erregulazio zerbitzuak uraren kalitatea hobetzeko, ala ardoa egiteko, norbaitek erabaki hori hartu beharko du. Hori da, Marianek planteatzen duen arazoa eta erronken artean pila bat alditugu, luzatu genezake hau asko, baina ideia da zuek ulertzea zenolako erronkak, ez da helburua, ez hau da erronka bat eta lehia bat egon daiteke, babesguneetan biodibertsitatearen kontserbazioa eta giza garapenaren artean. Eta erabaki behar da, zek balio duen gehiago. Horregatik, zerbitzu ekosistemikoen kontzeptua eta balorazioa oso garrantzitsua da, zemango digu zenbat diru kostatzen duen, edo ematen digun hornidura edo ardoa egitea lurralde batean, eta lurtzoru horrek ematen dizkigun, adibidez, zerbitzu ekosistema de regulazio, zerbitzu ekosistemikoak. Eta Euskadin, hor daukazu enlace bat, gure webgunerako, eta hor agertzen diren... Berdin da, bakarrik... Berriro itxuliko gara... Hor agertzen dira, datu batzuk, jakiteko zer gertatuko den hemen Euskadin. Hemendik datu batzuk jaso ditut eta hor irudian agertzen dira. Batez ere, euriak murriztuko direla, ikusi dugu, mendearen amaierako. Oraindik nahiko urrun badirudi, baina murrizketa importantea da. 115 eta 120 artean. Baliabide hidrikoak aldatuko dira, ere. Urekarpen txikiagoa egongo da, eta uholdeak jasan ditzakeen eremuaren hazkundea espero da. Uholde gehiago, baina urekarpen txikiago. Muturreko prezipitazioaren igoera, uholdeak sortzeaz gain, lurriztaketa, azken neguetan ikusi dugunez, lurriztaketak eta autobideetan, eta auzo batzuetan, eta herri batzuetan, hor egongo dira, areagotuko dira, eta lur-jauzi handiak gertatzeko arriskua ere handituko da. Hiri eremuetan, gehieneko eta gutxieneko temperaturak biak gora egingo dira. Baina oso importantea dena da, 35 gradutik gorako temperatura duten egunen kopuruak gora egingo du 3 hiriburuetan. Eta hori da bero boladen efektua. Orduan, bero boladen efektu hori areagotuko da Euskadiko 3 hiriburuetan. Eta hori ere oso importantea da zerbitzuei begiratuz. Kostaldean, inpaktu nagusiak itsasoaren bataz besteko maila igotzearen
eraginez gertatuko da, eta espero da hemen Euskadin itsas maila 50 zentimetroa igoko dela mende honen amaierako. Lehorreko ekosistemak, ekosistemetan, fenomeno berdina agertu da hor, eta Europako informean ere, flora aloktona edo enbatzailearen askundea, espero da batez ere Bilbo eremuan. Eta, euskal baso ekosistemen mediterranizazioa espero da. Batez ere, prezipitazioaren jaitsiera eta temperaturaren igoera, baso ekosistemen mediterranizazioa sor lezake. Orduan, hori kontutan hartu, oso arazo importanteak eta larriak dira. Eta, ekintzarako bideratuta zerbait egin behar dugu. Eta zerbait hori zer da? Hau da, Euskadin ze egiten ari gara honi aurre egiteko, Marian? Ainisek aipatu duenez lehen, hemen Euskadin badaukagu estrategia bat, klima aldaketaren Euskadiko estrategia. Klima hau aprobatu zen orain dela 2 urte, gutxi gora bera, eta horretan gaude lan egiten nahi baduzue, aurkezpen txiki bat entzungo dugu honetaz. Arratsalde on guztioi. Posten gara zuekin egoteagatik, hemen Donostian. Klima aldaketa eta biodibertsitateari buruz hitz egiteko. Lehenago eskertzen diegu bai Donostiako udalari, bai Kristina Neari eta bai San Telmo museoari gonbidapenak. Arratsalde on guztioi. Posten gara zuekin egoteagatik, hemen Donostian. Klima aldaketa eta biodibertsitateari buruz hitz egiteko. Lehenago eskertzen diegu bai Donostiako udalari, bai Kristina Neari eta bai San Telmo museoari gonbidapenagatik. Batez ere Donostia hainbat lan garatzen ari delako justo arlo honetan eta bere klima estrategia zehazteko. Eta gainera, demonstrazio proiektu batzuk burutzen ari delako, hain zuzen ere, bai, klima aldaketaren inguruan. Marian naiz, Ainize da, eta gure bi arloetako kideek, elkarrekin lan egiten dute, bi gaien arteko interrelazioak zehazteko. Oseak, saiatuko gara, ideia batzuk hor zabaltzeak. Gaurko gaia 10 galderen bidez jorratuko dugu. Eta bitartean, zalantzarik baldin baduzue eskuak altxatu eta galdetu. Sekretutxo bat esango dizuet hasteko. Hau da nire lehen hitzaldia euskeraz. Orduan asko prestatu dut eta irakurriko dut ia guztia, baina hala ere nire erronka zen gaurkorako eta ahalik eta hoben saiatuko naiz egiten. Eta orduan nire lehen galdera...
karbono gutxiko eta klima aldaketaren inpaktuetara egokitutako ekonomia lehiakor batera aldatzeko lanean dihardu. Horretarako, 2020rako Euskal Autonomia Erkidegoko ingurumen esparru programan ezarritako konpromisoak betez, 2050 Bueno, gutxi gora bera, zerbait txartu egin dut? Bai. Vale. Bakarrik bi, bakarrik, hori. Bueno, vamos a ver, ahí va, vale. Bueno, estrategian, webunean, ingurumen webunean ere badago, eta bakarrik hori aipatzeko, zeintzuk dira helburuak. Eta hor agertzen diren emisio murrizteko helburuak eta energia berriztagarrien helburua, hor dago, bale? Osea, nahiko ambiziosoak edo nahiko potenteak dira eta Europarekin konparatuta antzekoak dira. Eta helmuga edo helburu hauek ere energia estrategian finkatuta daude. Orduan, bi estrategia arlo honetan komplementarioak edo antzekoak dira. Orduan, zerbait esan nahi baduzu horretaz, esan dezakegu. Bakarrik hori, helburu bat dago hortik emisioak murrizteko, eta bigarrena da batez ere egokitzean edo adaptazioan ibiltzeko. Eta helburu honen barne, 5 helmuga daukagu, ilunak daudenak. Eta hori, arlo hauetan edo sektore hauetan estrategiak lan egitea proposatzen du. Eta, niri orain, hainese, hori gustatuko litzaidake, jakitea, zer egiten ari dira beste lekuetan, biodibertsitatea ari begira, klima aldaketaren kontra edo klima aldaketari aurre egiteko. Bale, Marian, esan dugun bezala, galderen inguruan egituratu dugu solasaldi hau, eta pizkanaka hurbiltzen ari gara helmugara. Hau da, etorkizuna ereitzera, ez? Orduan, ikusi dugu biodibertsitatearen egoera, ikusi dugu klima aldaketak ekarriko diguna, edo etorkizuna, eszenarioak, inpaktuak eta efektuak. Eta orain, eszenario honekin egin dezakeguna da jesartzea eta itxarotea. Hori da hor, maila internazionalean hartutako estanion artean 4. hori, baina bere gauzak egin alditugu. Eta hainbat herri, eskualde, bideotan jarri den bezala laburbiltzeko ari dira ekimenak bultzatzen, adaptazio mailan gauzak lan egiteko. Eta adaptazio mailan ekintza asko ekosistemetan oinarrituta daude. Zergatik, ekosistemek ematen dizkigutelako zerbitzu batzuk oso garrantzitsuak eta modu efiziente eta merkean. Orduan, zergatarako inventatuko ditugu gauzak teknologikoki, baldin eta naturak errezago, merkeago eta efizienteago lortzen badizkigute. Orduan, zer ari dira egiten hainbat eragile, erakunde, herri, hiri, estatu, ikerlari, naturan oinarritutako irtenbideak bultzatuz. Hori, ingelesez deitzen da Nature-Based Solutions, igual entzun duzue, soluciones basadas en la naturaleza, erderaz. Orduan, zerbitzu ekosistemikoen kontzeptua berria da. Hau, are berriagoa eta gero eta gehiago hitz egingo dugu euren inguruan, baina ez pentsa berria izateagatik kanpotik etorri den kontzeptua dela, hemen erakutsiko dizkizuegu horren inguruko ereduak. Hemengo tokiko eragileek, adibidez, Donostiako udalak, egindako gauzak naturan oinarritutako irtenbideekin. Orduan, lehenengo eta behin azaltzeko hau, planteatu, ekarri dizuegu bideo bat, laburtsoa da,
baina uste dugu oso ondo azaltzen duela hau, Parisen egindako klima aldaketari aurre egiteko erronka hauei natura oinarritako emaitzak azalduz. Ingelesez dago, baina ikuste oso, edo guk uste dugu oso ondo erabiltzen ulertzen dela. Naturan oinarritako interbide hauek lagunduko dute inpaktua murrizten eta ura nolabait hartzen erregulazio zerbitzua, zerbitzua hor dago. Gainera, airea zuek identifikatu duen bezala, aireak lagunduko du hozten eta airearen kalitatea hobetzen. Jaitsiz, bero boladen efektuak auzo eta hiriguneetan. Gainera, mitigazio aldetik karbonoa bere fijatuko dute, beraz, adaptazioaz gain mitigazio egin aldute. Polinizazioa agertu da lehen. Teilatu berdeetan polinizazio zerbitzua areagotu dezakegu, erleak bueltatu daitezke hirietara. Baina ez bakarrik erleak, polinizatzaileak diren hegazti eta saguzarrak, adibidez ez ezaguna. Jardunbide egiten dugun, batez ere lehen sektorean, ulerran erosoa emendatu daiteke baldin eta prezipitazioen indarra handitzen den. Horregatik, baldin eta kultibo multifunzionalak edo ezberdinak planteatzen baditugu bertoko barietate genetikoekin, hobetu dezakegu erregulazio klimatikoa, lurtzoruan erregulazioa eta ez hori bakarrik emendatu biodibertsitatea. Atera da dinamikan lurtzoruaren ekosistemen garrantzia ez ezaguna da orokorrean. Baina oso garrantzitsua da karbonoa fijatzeko, hau da aldaketa klimatikoaren mitigaziorako eta adaptaziorako. Biodibertsitatea lurtzoruan gainean hazten baita. Lehen sektorea asko onuragarria da biodibertsitate aldetik. Basogintzaren inguruan hitz egin du Marianek, inpaktuak egiko ditu eta basoak mediterraneoagoak izango dira. Horrek ekarriko ditu tenperaturen igoerak izurrite gehiago, inbaditzaile gehiago eta efektu gehiago eta produkzioa jaitsi daiteke. Baso multifuntzionalak edo naturalagoak izanik edo beste bertoko espezieak landatu
ikusten duzuen bezala, zerbitzu ekosistemikoen kontzeptu honi buelta ematen, lotu aldugula ez bakarrik hiria, baizik eta lurraldea. Eta hori bere oso garrantzitsua da, horregatik kontzeptu honek laguntzen digu kudeaketa aldetik eta aldaketa klimatikoaren aldetik, gauzak bestera batetara integratzeko. Bueno, ja, amaitzen ari gara eta hainiz ezer egiten ari gara hemen Euskadin. Adibide batzuk badituzu hortik, askar pasatzeko igual. Bai, gauza asko atera egin dira ja solasaldia, komentatu egin ditugu. Orduan, ekarri dizkizuet eredu batzuk ikustarazteko hemen, ointze bertan, Euskadin ari garela klima aldaketari aurre egiten, adaptazioaren ikuspegitik, naturan oinarritutako irtenbideak landuz. Batzutan ez da igual izan horrekin ezagutzen eta igual ikusi dituzue herrian edo hirian ekintzak egin direla, sustatu egin direla, eta batzutan ez dakigu ze garrantzitsuak izan daitezkeen ekintza hauek klima aldaketari aurre egiteko, ez? Orduan, Mairianek aipatu ditu lehen inpaktu batzuk. Bat izan da itsas mailaren igoera. Orduan, itsas mailaren igoerak ekarriko ditu aldaketak gure kostaldean. Hemen, Donostian edukiko ditugu, ez? Bueno, hainbat ezegune leheneratu eta berregin dira, pairatzeko batez ere puntualak izan daitezke, ekstremoak izan daitezkeen eventu horiek, eta bere, erresilientzia hobetzeko. Gere uholde arriskuak emendatuko direla ikusi dugu. Eta egia da, batez ere alderdi atlantiarrean, bai Bizkaian eta bai Gipuzkoako itxuraldeetan, ibaiek uholdeak pareatuko dituztela. Gure herri gehienak daude ibaien eudubietatik hurbil. Holan garatu egin garelako, azkenean herri malkartsu batean bizi gara, Bizkaia eta Gipuzkoan, eta orduan leku bakarra, holako hiriak edo azteko, ez bakarra, baina erosoena da, ubiden ertzetan. Sartu gara ubidean, eta horrek ekartzen du ointxe bertan artifizialak direla, eta ez daudela prest, ateratzeko, ez? Eta ateratzen badira, gertatzen da, batzeak inundatzen direla, edo gauzak apurtzen direla. Hainbat udalek, sustatu egin dute, bai Bizkaian eta bai Gipuzkoan, eredu batzuk hartu ditugu, ez dira guztia, baina zuek ikusteko. Olako ekintzak. Bero boladak, atera egin dira, temperaturak emendatuko dira. Adibidez, Gasteizeko udalan, hiria berdea gautzen ari dira, zergatik horrek temperatura jaitziko duelako. Ez bakarrik airearen kalitatea, hau da, hornidura zerbitzua, baizik eta temperaturen efektua murrizten duelako. Eta gero hemen Donostian, landu eginda naturan oinarritako irtenbideen kontzeptua, diagnosi bat eginez, eta ikusten haber zelan izan daiteken posible berdeagotzea hirigunea, baina bestetik irtenbide naturalen balorazio edo metodologikoa egitea, identifikatzeko lehentasunak auzo-auzo eta auzoko eragileekin aman komunean jartzeko. Ze oso errezak izan daitezkeen ekintzak dira, edo izan zitezkeen, baina gerta daiteke pertsonek ez dutela ezagutzen ze garrantzitsuak izan daitezkeen hauek, eta askotan ez dituzte ulertzen. Ez dute ulertzen zergatik ubide aldatzen da eta berriro naturalago jartzen den. Ez zikintzen diazue ibaia. Batzutan ez da ibaia zikintzen. Egiten duena da, adibidez, egotea enborrak ibai barruan, egiten duena da murriztea uraren abiada. Orduan, batzutan uholdeak daudenean, eta ateratzen denean ibaia ubidetik, ez da zikin dagoelako. Baizik eta hori da, beren bide naturala moteltzeko abiadura. Eta enborrek laguntzen dute moteltze horri. Bestela, gertaziteken uholdearen efektua bekaldean, ubideran ja beko partean, askoz nabarmenagoa izan ziteken. Gero lurraldearen kudeaketa aldetik, basogintzaren efektua atera da, adibidez, Arabalean Amurrioko udalak basoen kudeaketa ezberdin bat garatu egin du horri aurre egiteko, eta gero beste motatako lanak egin dituzte, bai zaurgarritasun analiziak eginez, edota erastun berdeak edo urdin berdeak garatuz, bai Zarautzen, bai Gasteizen, batzuk igual ezagunagoak dira. Pasatuko dutarin ereduak dira bakarrik argazkiak ikusteko zuek itsas mailaren igoeran, orduan hemen kostaldean ikusten dugu zelan zegoen muskizteko Petronorreko instalazioa Kamsan, Bizkaian, hori Santanderrako bidean, eta zer egin duten, ez? Bueltatu lehengo egoerara, edo alik eta egoerarik hurbila naturalenera. Plentziak gortzeko ondartza da, eta hemen guztiz artifiziala zegoen errepide bat sartu, eta hemen
dunak berreskuratu egin dituzte. Zergatik? Marea gora egiten zuenean, hondartza galtzen zelako. Zergatik? Erregulazio dinamikak, hau da, erregulazio zerbitzu geologiko hori moztu egin zelako gizakiaren efektuagatik. Hemen ikusten duzu askoz hobeto argazkia. Hemen datu batzuk enan sartuko horretan, beste barik jakin, landatu direla gauzak, egin direla gauzak, olatako asko daude Natura 2000 edo babesgune gainera baliotsuak berreskuratu egin dira. Eta orduan biodibertsitatea gainera emendatu egin dugu, herrietan, hirietan. Muskiz, Bizkaian, hau da, hondartzatik ataratakoa, hemen dira zera horako fueleko edo diesela gordetzeko kontenedore oso handia, itzelak ziren, autopista hemetik pasatzen da. Eta hau da, egoera berri autobusa, Joan Bazaretea Zandarde aldera, hau da, justo pasatzen duzuen zubia. Eta hau da, berreskuratutako gune hau. Hemen beste argazki bat ikusteko zer egin da, apur bat padura berreskuratzea, baina bere areatzan landatu egin dira gauzak dunak berreskuratzeko eta dunen landaregia berreskuratzeko. Modu horretan, olatu bortitza datozenean, dunek aguantatzen dute hori, eta ez doa paseora, ez ditu apurtzen beste egiturak edo infrastruktura. Hemen datuak, hemen Urdai baialdean gauza bera berreskuratu da padura, uholden efektuak, inbaditzaileen efektuak eta hainbat efektuei aurre egiteko. Horrek ekarri du hobekuntza bat. Uholde arriskuak, beste arrisku bat, aukeratu ditugu lau garrantzitsuenak direlako eta guretzat eta klima aldaketako estrategiaren baitan lehentasunekoak direlako adaptazioan. Hemen beste lekuetako ereduak dira, logikoki. Baina, hemen Zorrozaurren egin dena edo planifikaztu da olako leheneratze bat, hemen edifikazioak edo erekiko da beste auzo berri bat, nolabait esan da, eta klima aldaketari aurre egiteko kontzeptu batzuk eta gai batzuk kontutan hartu dituzte. Hemen ez da hainbeste natura, baizik eta uholdei aurre egiteko zelan planifikazio urbanoan kontutan hartu dute hori. Batez ere hori, kanala irekiko dute eta Zorrozaurre irla bat bihurtuko da. Eta hori dela eta uholdeen aurrean egoera hobetuko da. Hemen, Lasarte horian, egin dena da, gainera, degradatutako gune batean, hartu egin zen gune hori eta bertaratu da. Zenbait kasutan ezinezkoa da bueltatzea naturara zergatik, uholdearen inpaktua oso fuertea denez, edo izan daitekenez, artifizialak diren egiturak jarri dira lehentasun bezala. Baina posiblea da zenbait kasutan bueltatzea. Segun non dagoen eta zelan dagoen eraikita, bueltatu gaitezke horretara. Eta orduan aprobetxagarriak diren lekuetan olakoak ari dira bultzatzen udalek eta ura agentziak adibidez. Orduan, hau, degradatutako gune bat zen, eta hemen parke inundagarri bat dago, parke bat dago, pasealeku bat, eta prestatuta daude bai espeziak, landatutako zuaitz-zuaizkak, eta bai instalazioak, bankuak edola modu berezi batean, inundatzen bada, ez gertatzeko hainbeste ondorio ekonomiko negatibo, hau da, hainbeste galera. Azkenean, ibaia aterako da 10 urtetan, 25, 50 edo 5 urtetan, baina aterako da. Hori da, ekosistemen kontu bat, gu bakarrik egin dezakeguna da adaptatzea, eta parke inundagarriak diren parkeak existitzen dira. Askotan, zelan jartzen diren instalazio hauek markatzen dute diferentzia parke hori ondatuta, guztiz ondatuta geratzeko edo erabilgarria izateko. Gainera, izialdirako erabili daiteken leku bada. Hemen, erresidentzia handitzeko Usurbilen egin zen parte hau, landatutako gune bezala erabili zela duela hamarkadak eta utxita lehen sektoren jaitzia zela eta leheneratu egin da berriro padura eta zegune hau mantentzeko batez ere parte honetan uraren dinamika, moteltzeko uraren abiadura, hemen uholdea gertatuko da, hau inundatuko da, hau ulertu behar dugu askotan ez da ulertzen, ibaiak atera behar direla eta nonbaiten inundatu behar dugula. Orduan, erabaki dezakegu planifikazio aldetik non inundatu eta ez sartu hirietan uholdea. Orduan, ataratzea naturgunetara. Horregatik oso garrantzitsua dira naturguneak nonbaiten jartzea horretarako. Egitzeko espazioa eta hemen ez ondatzeko pertsonen etxeak. Edo, adibidez, enpresak edo zein instalazio, ez? Bueno, ibarbasoak habitaten aldetik oso kaskarrak dira orokorrean esan da,
hemen erkidegoan, azkenean esan dudan bezala, edifikazioa oso bortitze izan delako, bizi garelako ubidetan, gutxu gara eta hemen ikusten duzue, non dagoen Donosti bere. Orduan, zenbait kasutan oso degradatutako guneak aurketzen ditugu, utzitako lurrak edo enpresak edo, bueno. Orduan, zenbat lursail, aprobetsatu egin da, adibidez Lezon, eta degradatutako gune batzuk bertaratzea eta ur potxingoak edo urmail txikitzoak jartzeko. Horiek laguntzen dute zegune bezala jartzeko, temperatura jeitzi, uholda gertatzen bedean hori erabiltzen duzu, eta hori geratzen da uraren parte bat, moteltzen da uraren isuria ubidera, baina bere ubidetik ateratzen bada, moteltzen du. Tarteko zerbait egiten dute, horrez, kontrolatzen dute. Orduan, zenbait kasutan, gainera anfibiontzako gunea proposak dira, anfibioak dira biodibertsitate aldetik mehatxatuen dagoen animalia taldea. Hainbat arrazoengatik, baina bat da, ezeguneak erabili izan ditugulako, batez ere landaketarako, nekazaritzarako, lehortu ditugu ezeguneak, mendetan zehar, edo bizi garelakoan, edo ekoizten dugulakoan. Orduan, ezegunek, erregulazio zerbitzu oso garrantzitsua egin arren, uraren kalitatearen eta uraren zikloaren erregulatzea egitea, oso kaskarrak diren ekosistema dira, eta horrekin lotutako landaredia eta fauna bere oso egoera larrian dago. Horregatik, mota honetako ekintzak, batzutan ez diren ulertzen udaletan ikusten ditugunean, urpotxingo bat zendu, zertarako anfibio pila egon daitezke, eta ez bakarrik anfibioak, baizik eta intsektu eta ornogabeak garrantzitsuak direlako hainbat gauzetarako. Mareak, Hondarribin eta Irunen, beste gune bat, normalean lursailak izan dira, noizbait, nekazaritzarako erabilita eta bertan bera utzita, eta gero egin dena da lehenaratu, bertaratua, eta bueltatu lehengo egoerara. Zergatik, asko hobeagoa dela hori ukitzea degradatutako nekazalgune bat baino. Gainera biodibertsitate mentatzen duzu, landaredia, animalia, hegazti pila agertzen dira, eta beste mota bateko aktibitate ekonomika garatu daitezke horra, aisialdikoa, kulturalak, turismoa, eta ointxe bertan krisian, emendatu egin den turismorik garrantzitsuena izan da turismo berdea, naturan oinarritutako turismoa. Erkidegoan uste dute 10% emendatu egin dela azkenengo urtetan. Orduan, pertsona batzuk ari dira hortik etekina ateratzen. Bero boladak. Gasteiz, eredu oso ezaguna, eraztun berdea. Hemen, barruko eraztuna landu egin da eta zelan berdeagotu. Baina ez bakarrik Gasteizen. Hemen, eraztun desberdinak ditugu, zelan berdeagotzen diren leku batzuk. Zenbait kasutan ez da ulertzen zergatik berdeagotzen den hau. Kasu, adibidez, hau ez, Europa jauregia. Zergatik jartzen duzu, itxusia da, lehortzen dira, batzutan temperatura jaisten dizulako, beste barik. Edo, ariaren kalitatea, partikula kutsagarriak izan daitezken partikulak, arnazketan arazoak sortu aldituzten partikulak, landare hauek fijatzen dituztelako, eta geratzen dira horman, paretan, ez doaz zure birikara. Askotan igual ez duzu ulertzen estetikoki zergatik egiten dena, trafiko aldetik aldatzen dizkizu gauzak, ezer osoagoak izaten dira, aldatzea igual zuen ohiturak edo pertsona batzuen ohiturak, eta askotan jardunbide edo naturan oinarritako jardunbideak edo ekintzak ez dira ulertzen, edo ekintzen onurak ez dira ulertzen lehenengoan. Orduan oso garrantzitsua da mota honetako ekitaldiak egitea, edo adibidez Donosti udalak egiten dituen partaidetza prozesuak udal eta udal mailan edota auzo mailan. Eredu batzuk jarrita ez nazartuko, ez gara bakarrak, ez gaude bakarrak erronka honetan, eta hiri askotan ari dira gauza hauek egiten. Adibideak, zenolako gauzak egin zitezken naturan oinarritutako irtenbideekin. Pila bat. Ur parkeak, uholde parkeak, berdeagotzea, batzutan mitigazio kontua, jarri aldituzu energia, sortzea, denetarik, ikusten duzu bezala, pertsona batzuentzat politagoak izan daitezken hiriak sortuz, baina beste pertsona batzuentzat itxusiagoak izan zitezken hiriak dira. Orduan, bere hemen pertzezio desberdina ditugu eta hori bere ulertu behar da, ez? Batzuentzat hau da, ez zaizki intsektua gustatzen, orduan polinizazioa nire herrian mesedez ez, edo herri barruan ez. Hemen, Donostian, esan duzuet, egin dela, eta horrengo astean aurkeztu egingo da, naturan oinarritutako irtenbideen balorazio bat, auzoz auzo, ikustarazteko ze potentzial dago gure hiria berdeagotzeko, zenbat zerbitzu ekosistemiko emendatzeko, airean kalitatea, erregulazio zerbitzu,
badakigu landu egin dela, igual batzuk parte hartu izan duzue, hori ez dakit, parte hartze prozesu batzutan zenbat auzotan, ikusteko hau, jakiteko haber ze pentsatzen duten eragileek, erakundeek, pertsonek, gauza hauetaz, azkenean beste batzu biziko dira auzo horietan, eta horiek galdetzea garrantzitsua da, jarri baino lehen, eta egin dute lan hau, teorikoki etorkizunera ereintzen, edo etorkizunerako ereintzen, eta etorkizuneko adaptazio ekintza planak, honetan oinarritu zitezkelakoan planteatu zuten lan hau, eta Eusko Jaurlaritza bitartez bultzatu egin dena. Lurraldearen kudeaketa osoaren, basan dizuet, Amurrion basoaren kudeaketa, herrien eraztu berde urdinak, ezpentsa Gasteizen planteatu zen eraztun berdea, duela urte asko, 7 parketan oinarrituta, eta diru asko eta urte asko inbertuta horietan, pizkanaka eraikitzen den gauza bat da, ez dagun batetik bestera sortzen, baina ez bagara inurrun joaten, Zarautzen bere ari dira eraztun berde urdin bat eraikintzen, berde urdin hartzen zutelako kostaldea eta ibaiak. Planifikazio kontuak eta ekintza azke egon zitezkeen ekintzak hartuz eta ikuspegi orokorrarekin epe ertain eta luzera, ze bakarrik klima aldaketari aurre egiteko epe ertain eta luzera begira egin behar ditugu gauzak, antolatzen ari dira hau, etorkizunean erinta eukitzeko eraztun hau. Etorkizunean, harin, ez dugu jarriko ja denboraz oso ez du gaudelako, baina etorkizunean ez gara joango espaziontxietan, ez dugu lako gauzarik egingo, baina Marianek aipatutako erronka batzuk 2050, 2001 hor bai egongo direla. Orduan, etorkizuna, askok esaten dute maila internazionalean naturan dagoela. Jarriko dut bideo hau, jarriko dugu doinu barik utzi aldugu, baina hau da Singapurren bideo bat. Singapur mundu mailan ointze bertan bioanistasun aldetik oso hiri garrantzitsua da. Zergatik? Bioanistasuna hartu duelako bere garapenaren oinarri bezala. Hiri hori teknologikoki oso potentea dena, ari dela oin teknologia alorretik, igual aterako gara. Itxeron bai, ez dabil, konexioa. Irekita da. Itxeron, aterako dut. Biodibertsitate aldetik, ointze bertan, ez dabil, itxeron, momentu bat. Biodibertsitate aldetik oso aurreratua den hiri bada, hiria ez du hasiko natura edo biodibertsitatea kontutan hartu gabe, eta horretarako estrategia bat ari da eraikitzen, aldaketa klimatikoarena, horretan oinarrituta. Eta ez dakit zergatik ez da bilen bideoa, holan geratuko da. Orduan, interesik baduzue, bilatu mesedez, interneten bideo asko daude, dokumentalak ikusten dira noizbait eta emititzen dira telebistan Singapurren inguruan, ze natura, ez dakit zergatik ez da bilen, baina natura eurentzat ez da erronka bat, ez da garapenari eragingo dion oztopo bat, baizik eta garapenerako tresna eta bide bat, eta askotan euren baliabide bakarra. Jarriko dugu eta ikus dezazuen. Honekin, Singapore, once a sleepy island in Southeast Asia, transformed in a matter of decades into one of planet Earth's kenduko dugu doinua, holan jarraitu, bera. Arazoak ematen dituzu YouTubeen dago. Utsi behar dugu. Honekin, gure hitzaldia amaitu dugu. Honekin nahi genuen azaltzea lehengo eta behin erronka honek dakan dimentsua, ez dela ordu beten edo ordu bitan azaldu edo azaltzea ez dela posible, baina uste dugu ideia orokorra hauekin saiakera hau egin dugula edo saiatu gara hori egiten. Zuei hurbiltzen erronka, bere ereduak ematen, batez ere balioan jartzeko udalek edo tokiko eragilek hartu duten erronka jasangarritasunean eskali mailan, baina biodibertsitatean eta klima aldaketan bere, eta horregatik uste dugu oso garrantzitsua zela zuek ezagutzea eredu hauek guztiak. Ezakite Marianek zerbait gehitu nahi duen, eta idea da, galderari baduzue edo zerbait izan nahi baduzue, momentua dela hori egiteko. Eskerrik asko atentzioagatik, egoteagatik hemen, eta ikusiko gara. Denbora azkarregi joan da. Bai, hori da.
galdirarik dauden edo, hau da momentu egokien egiteko. Bestela, bai, hortik handago galderatxo bat. Zarengo baloretara edo zeritza zaila azkenen? Bueno, bai. Ez bai, iruditzen zaitela azkenean dela, noski oso zaila dela eta gauza pila daude leiteko, baina partxe bat jartzea bezala iruditzen zaita da. Arazoak sortuko dira eta arazo horietan nola moldatuko gara. Eta ez genduke pentsatu behar arazo hori nola ekidin dezakegun. Egingo dut, erraztasun handia daukalako. Bueno, dos cosas. La primera es 3 números que he traído por si acaso. Que estos son los 3 números de claves. 2 grados. Para ello podemos quemar 565 gigatoneladas más de petróleo. Al ritmo que vamos, esto se quema en 15 años. Pero quedan en las reservas 2.795 gigatoneladas de petróleo. ¿Quién va a tomar la decisión de que estas no se quemen? Son 5 veces más que las que podemos quemar. Este es el primer gran reto, ¿no? Sabemos además que con lo que se ha firmado en Kioto, o sea, en París, con los compromisos que actualmente tienen los países, no llegamos a estos 2 grados. Se espera que, como esos compromisos hay que revisarlos cada 5 años, en las siguientes revisiones nos vayamos acercando y cerrando esta cifra. Es decir, queremos 1,5 grados, estamos más cerca de 2, pero igual estamos más cerca de 2,5. Esta es la primera gran decisión. Y la segunda es que tenemos que jugar con un factor, que es la incertidumbre. Incertidumbre porque sabemos que el cambio está, pero no sabemos exactamente con qué intensidad ni en qué sectores, en qué espacios y con qué interacciones, ¿no? Es necesario todavía seguir desarrollando muchísimo conocimiento para saber cómo las especies interaccionan, cómo los espacios cambian, cómo los espacios además tienen su propia resiliencia. Es decir, cada espacio, más allá de lo que nosotros podamos conocer hoy, tiene unos mecanismos de funcionamiento internos que tendremos que seguir desvelando para poder utilizarlos en el propio beneficio de ser más resilientes ante el cambio. Es decir, aunque parece que es verdad que vamos parcheando, lo que tratamos de hacer a través de estas 2 estrategias que os hemos contado aquí es situar un paraguas de visión integral y después ir actuando de forma coherente y en la medida de las posibilidades, los presupuestos, las capacidades y el conocimiento para ir construyendo a base de piezas ese todo que nos estarían definiendo las estrategias de hoy. Pero yo creo que insisto en esos 2 temas, la incertidumbre y la necesidad de seguir generando un conocimiento que a día de hoy no tenemos y que en la medida que podamos seguir generando podemos tomar mejores decisiones. Sin más, a través de las estrategias pretendemos tener ese paraguas que nos permita saber el todo al que tenemos que dirigirnos, ¿no? Bueno, eskerrik asko Marian azken azalpen honegatikan. Nik uste dut honekin jabukatutzat eman egu. Ikusi dugun nolakoa dan gaur egun bioanistasunaren egoera, ikusi dugu ere aldaketa klimatikoak zer eragina izango duen bioanistasun hontan. Ikusi dugu ere oso interesgarrian ere iruditu zait ze etekin, ze onurak atera ditzakegu hortikan, behar bada zailagoa da eurotan hori kuantifikatzea, baina hor lana erresa da, baina beharrezkoa. Eta ikusi dugu ere ze aidan egiten batez ere etorkizunerako nunbait eserita ez egoteatik, baizik eta lanean aritzeko. Gero, Trumpek eta halako dekretu exekutiboa sinatuko ditu, eta baina bitartean behintzat gure lana egin beharko dugu. Besterik gabe, eskerrik asko Ainiza, eskerrik asko Marian, eta zuei hurrengo egun arte, dakizutenez, apirilaren 25 izango dugu hemen Pako Kastejon, energia nuklearari buruz hitz egiteko. Eskerrik asko eta izan ondo.